Kaixo, Joseba. Kaixo. Zer modu? Ondo, bai. Jo, mila esker etortzeagatik benetan. Vale, ez da. Joseba, erremontean ikusi zaitu, erremonte jokalari bezala, aizaren azalakoa zera okerez bainago, nola zinen erremonte munduan? Bai, ni aurrena esku pelotan ibiltzen nintzen, gero eskuekin arazoak izaten dituen, minez debiltzen nintzen, eta gero zesta puntan hasi nintzen. Eta zesta puntan hasi nintzen, da pixkanaka pausu ematen nahi nintzen, eta igual gero Ameriketa jun berra, eta nahi horrek atzea etzitzaten asko gustatzen, eta lagun bat lehenguzu batzu hasi zian erremontian, eta animatu ziaten da hola hasi nintzen. Bai? Pelotak ere emako zizun alako oinarri moduko bat geroa erremontean aiditzeko, ez? Bai, beti emateu laguntza bat, bai eskusibiltzia, beti frontoian zaude, eta zesta puntan ibiltzia asko. Naiz da oso ezberdina izan, baten hartu inberda, bestien join berda, baina ja, zesta bat eskuen ibiltzen badakizu, hori laguntza ondila da. Naiz eta pelotan agazoak eduki nolako gogatzen duzu garai hori. Garai politiak, gaztia ginean, guk orduan herri txiki bat, orduan gu aizaren zabalen frontoia, bakarri frontoia eta kanpo futbol txiki bat dakeu, eta gume danok frontoia ibiltzen ginen. Danok, oain, gauzak asko aldau dira, telefonua diala, PlayStation, ez da zer, nire horri biltzen baina, gauzak asko aldau dira. Leheno egun osua frontoia pasatzen genuen, egun osua danok frontoia pasatzen genuen. Joseba, pelotan zinean egiten zenuen ideia bat, igual erremontean bukatuko zenula edo ez. Ez, ni pelotan egitzen nintzanen orduan eskuz bakarri pentsatzen nuen, pixkanaka konturatu etorri pausuak, frontoia guztau izan zaigu, eta azkenen modalidadetan gustatzen eskitza, ez da punta, remontia, pala, denak. Eta eskuko agazoak nola etorri ziren? Bueno, nik eskubiko eskua lau bihatzekin jainotako naiz. Lau? Bai, lau bihatz dazkat. Eta, bai. Eta azkenen pelota gogorrakin eskuan mina hartzen nun, odola eta zirkulazio eta azkenen ezintzen pelota gogorrakin ibili, eta hola, zinitzen zesta puntan da. Hola, pixkanaka, bata bestia garri zuen. Baina, egunean ez zen oztopoa izango, ez? Ez, oztopoa ez. Hemen beti gauza ona alde ona hartu ez zaio eta oztopoa bat ez. Ez. Erremontera pasa zinenak zer deskubritu zenuen. Bueno, bat deskubritu nun, velozidadia. Velozidadia askoz abiadura ondillo zola eta beste saltza bat, eta horrek abiadura horrek beak sortzen dizu korputzian adrenalina puntu hori, eharra da, bai. Zer da frontoi bat zuretzako? Frontoi bat niretzako da jolasteko eta disfrutatzeko lekuik ederrenetako bat. Gure burua txikitatik goixe egin deu, eta oso komodo sentitzen leku bat. Partidu bateak berditzen, pelota erremontea berditzen, baina partidu bateak kantxara altera eta zein da zu helburua momentu horretan. Nere helburua, nik uste baingoan gaztiana diferentia da. Nere helburua izatezen aurrena, ni disfrutau, eta jutizan jendiare disfrutau. Zu juten mazea disfrutau berdezula zuk eta zure munduan, azkenen, igual dizu publikoa daun ez daun. Orduan imadezu, zu disfrutau, tal bandi ma, bestiak jendie begira daunak disfrutatzia. Ez du ikusi behar, aizeala, nik gustatzai saltza, katxondea buskat, eta behitu jendie, eta pare buskatin, da publikoare guztu egotia. Bai. Publikoa lagun gabea
izango da, ez? Bueno, Galarretan lagungarri izatezan, baina Galarretako publikoa pixkat berezi jare bada. Han txalo gutxi izate zian normalian, txistu eta zahatak gehiago, baina bueno, hori ona da baita ere zure nivela pixkat istutzeko, ez? Dana txaluak ine jai dago, hemen pixkat bultzada bat egon berdu. Bai? Horren munteak pila bat emongo zuzunez. Bai, asko mantzien nahi, da bere garaian laganun, eta berriz hasi nintzen, baina bizitzako gauza batzukin ezin nun, baina asko mandit. Gogoa izan zak lagatzea. Hasieran lagatzea gogorra izan zen. Zezu erabat hortatxo zabe, buruare hortan dagazu, eta gero egun batetik bestea laga berdezune aldaketa handia da. Naiz da pentsatzen prestatuta zaudela aldaketako, ez zaude behin prestatuta eguneko. Zure kasuan ustekabean etorri zen aldaketa hori edo. Bueno, ustekabean edo ja bazian denboa pixkat hain pentsatzen hola ezin zala segi, zergatik guk hortik ez dakeu ez, bizitzeko ez diruik ez, azkenen kapritxoa bezala zen, zen ja ekonomikamente erremonte oso baju zen, oso baju. Eta nik lanik gabe neon, da lana bat bilatu behar nun, da bilatu nunen lan bat ordu dexente sartzia eskatzen zian, eta konpaginatzen nun, baina ja indarri gabe neon konpaginatzeko, eta erdizka ibiltzea baino beda niretzako ez ibiltzea. Nekatuta, bukatuko ez. Bai, oso nekatuta eta orduan nik horrela nahi dut ezin da, bakoitza berak ikuste baino. Asko eskatzen du erremonteak. Bueno, asko ez du eskatzen, baina eskatzen du inberdian gauzak ondo egitea. Zure entrenamendua, zure deskantzua, jateko ere pixka zaintzea, ez dizut esango asko, baina pixka bai. Azkenen konpromisua da, eta konpromisua ondo ez baldin badain behar, ezin dago edo. Zu kontrol batea juntezea zinean zerretzen lehenengo gauza egiten zenuna. Bueno, ni frontoira juten nintzaren da juten naizen bakoitzen, aurreneko gauza sentitzea dena da, hau da nire lekua. Hau da nire 32 urten gustoena sentitzen naizen lekua. Horrekin ja, aurrena zer egiten nun, aurrena normalen leheno zapatilak aurrena, jantzi. Kaleko zapatilakin, ez, zapatilakin komodo egon, eta hori, zapatilakin mania pixka banaka. Baina, plantillak hanketan erazo txiki bat itzera erun beti, baina frontoia da gure leku gustokoena, komodoena sentitzen gara. Esan duzu zapatilen mania hori. Bai. Denoko ditugu gure maniak azken finean. Baina, kirola apagute komentatu duzu lana eta lanean aritzeko zerbait ikasita edukiko duzu zer ikasi biltzen du. Nik erdi mailako FP bat egin nun, erdi mailako mekanizatua, bai, eta horrena tailer txiki baten hasi nintzen, 2 urte pasan ditun, da gero beste handiago baten hau egin, da oso gustu no. Gustoa? Bai. Zergatik mekanizatua? Bueno, egia esan ez nakanik 16 urtekin oso garbi zeik izan nahi nun, pelotari izan nahi nula bakarinakan garbi, bestela ez nagin izei... Bueno, logutu duzu pelotaria izatea. Bai, gero kamarero ere gustatzen zitzaiten asko, hori beti txikitatik, ez dakit. Bai? Bai, asko. Gero osabaketare taberna bat zuen, da ikusitakoa izatea eta kamarero ere gustatzen zitzaiten. Baina hoxe, erdi mailako mekanizatu ikasi nun da, holaxe hasi nintzen. Baina pelotaria zera, erremontista, bueno, izan zera, mekanizatua ere, baina pertsona ere bazera. Eta jakineko nuke pertsona bezala zentzuko dira zure kezkak
Zerkentzen dizu loa. Bueno, loa kendu hori hitza handia da, baina kezka bi ume dazkani, bi seme alaba. Da kezka bizimo asko aldatu da, arrisku asko ere bai, eta kezka emateit horiek guztua bizitzia. Ni txikitan oso guztua bizitzen naiz, oso. Ni herri txiki bateko naiz, orain Donosti biziki hemen arrisku asko gehiago do. Oie, kezka hoixe, umiak guztua izatia, eta bueno, gu lanik eta osasunik ez faltatzia. Hoixe, kezka hoixe. Hoixe, kezka. Nekuston meditoa iruditzen zen, aizarana zabaleko bat, Donostian bizitzea. Hoi, kuston meditoa da. Nire hasieran guztua etortzez, bueno, aldaketa honen itez dut, eta iruditzen zaizu ohitzen naizeala, baina denboa pasatzen nahi dan bezala, ez da ohitzen nahi naizen, o ez naizen nahi. Azte burutan nik izan zala korputza eskatzei junberra, nire herri txikila nik handana egoki asko, oso aldaketa diferentia. Jendia pentsatzeu, hoi zer da bat, eta probatzea ez dunak, nik azkenen kale hartetzen zea, eta danak ezagunak, eta batekin, da bestiakin, da ibaldu zureko harriak guadan, 20 urte zara guadan. Hemen Donostin hartetzen zea, eta bai, azkenen beti itezu ezagun bat, beste baina oso ezberdina. Eta gainera giroa, lasaitasuna aizarana zabalak, eta dena horrek ere eragina dauka, Bai, oso ezberdina. Nik intentatzen gaina, seme alabekin juti asko, ikusteko aldaketa horiek eta beraie baina, seme zaharrena ja 5 urte azka, berak aizarren zaren oso guztua biltzea, libre sentitzen da, hemen azkenen kamilua, karretera, kotxe asko, autobusa, arriskua, han alde hortatik askoz gutxio do, nik uste umia askoz libreo sentitzen dela, eta oso guztua ditzen dela. Ze musika entzuten duzu? Musika, danetik gustatzen zait, baina normalen oain, leheno bai CD-ak eta oain normalen radioa jartzen eta guztua. Leheno gatibu eta oain geho zea maiz da, bendeta eta hola guan. June zantzea kontzertuta edo? Bai, jun izan naiz, leheno garaioten esnebeltzan oso sadia naiz, esnebeltza asko ikusiet, leku ezberdin askotan. Bai. Bai, eta asko gustatzen zait. Ze ondo komposatzen nuen Xabi Solano. Xabi Solano artista handi bada. Hitzak eta musika eta nik ere asko mirazten. Neri ere Xabier asko gustatzen zait. Lanean zaude, erremente hautzeta, baina modu pertsonalean nola ikusten duzu zure burua hemenek urte batzuta, zer gustatuko duzu egitea? Bueno, ni guen nahon bezala konformatzen naiz. Beti hobetzen saiatu behar da, albaldin bada. Baina, bueno, esan dizutena, lana eta osasun hauki zaula eta umiak posik izatea. Umiak posik badima behar ni konformatzen naiz. Igual, umeak pelotaziak aiteako dira. Ateatzen badia oso guztua. Nik lagunduko eta aldan dana. Nik ez dut behartzen behar nahi du nahi dezala eta nik esaten dienen aita pelotan ibili behar dau, ni oso guztua egiten ez. Esaten ez badu, nahi esan berrik etzan egoten frontoira juteko. Nik juten nintzen. Familiak ez esaten. Nik altrerantziz nik esaten nion, larun baten da igandetan ama eta aitekin pasian juten nintzanen albeste herri bateo, beti esaten nien frontoi bat euki bertzula herri da. Beti. Eta nik hoxe, umiak, hemen beak ikusiko bezen nahi duen nik. Azke sentitu zea mundu hauetan. Azke sentitzen zea umeik ez dakazun arte. Esan ere txikitan esan duzu zu gabizenakala
pelotaia esan zen gurasoak lehenengo momentutik onartu dute. Bai. Gurasoek beti lagundu izan diat, hortik ez da keji, beti. Eta hortatik aske sentitu naiz, bai entrenatzera eramata egon, bai partiduta, behin epegi ez dira jarri. Ez. Bueno, Joseba, mila esker etortzeagatik. Zuri mila esker da, segi hola denbora luzien. Berareko diago bat. Vale. Agur! Agur!